Kaixo berriz, e, eh, bigarren aurkezlea Mikel Arreategi da, software garatzaia kode bere aurkezpenaren izen burua EITB nahieran askatu bideoak apionen bitartez. Txalobat. Kaixo, e, eh, arratzaldeon, eskerrik asko tortzea haitik. Lehenengo jas bezala antolakuntzari eskerrak, Europa izan Bilbon antolatzea eta euskerasko traka be, e, eh, antolatzea gatik, ezta? Bueno, pizkate neri buruz, eh, esan eh, egiten dut lana, azkenengo mabi urtean edo ba, webak, webuneak, intranetak, web aplikazioak, tablako, e, e, eta eh, kontuak eh, egiten, eta hasiera asieratik ba, eh, Python erabiltzen horretarako. Ni 2008 E, laua nintzen, baina bueno, enpresa 2000 garen urtetik ja e, Python hartzeko erabiltzeko erabaki hartu zeban, eta ba, bueno, bon, ordu handik gadiz e, mundu honetan e, gauzak egiten. E, gehien bat, e, plone izeneko edukiak kuidatzeko sistema bat e, erabiltzen dugu, e, nik, precisamente, e, e zopen oinarritutako ba, edukiak kuidatzeko sistema altzu bat, Baina e, Django frameworka ere aurreko hitzaldian e, ikerrak esaldu bezala, ba, gero eta gehiago erabiltzen dugu ba, edo zinbotatako ba, aplikazioa e, baita ba, orain salduko duan e, proiektu hau egiteko dugun frameworka ere, ba, bueno, ba, noizean dugu. Azkenean, e, Plon eta Django aipatu ditut e, ba, gehien bat horrek erabiltzen ditugulako, baina ba, edo zer, Python iratzen dagoen edo, e, edo zer erabiltzen dugu. Bueno, lehenengo galdera, e, igual etorren leikena e, itzaldi honen izen bura ikustenakoan da eitb api bat, ze, zegaitik, hau, ez? E, bueno, ba, da, e, lehenengo da, zegaitik ez, ez? Ze, total, e, bueno, ba, EITB berak e, ez da benez egin, ba, ba, aukera bat dago, e, hau egiteko, ez da? Ze gainera, EITB gurea ere bada, zentzu baten, ez da? Zerbitzu publiko bada, eta bertako ba, edukietarako sarrera hori ba, nolabait erresa izan beharko ditzak, ezta? Eta ikusi dugu ba, ez da hain erresa, eta interneteko garaian balako gauzak ba, behar dira, ezta? Baina, bueno, hori da erantzun igual zuzena, ezta? E, digarren arrazoi batzuk ere badaude, osea, eite behin nahi eranen guegunea, infumable eruditzen zait, ez dut lortu sekula bideo bat ganoraz ikustia, parkatu eiteko bat baldin badago hemen, baina e, ez dut lortzen. Igual da ez dut konfiguratzen ondo nire gatzalia, edo flasa, edo ez da da, baina beti iruditzen zait, oso lentoa da lagu egunea eta kostatzen zailola kargatzea bideo bati ba, desiente. Gaina beti gelditzen zaite hor kolgauta bezala, aktualizatzen, eta ba, bueno, ez dut ez du lortzen gauzak e, ganoraz ikusterik. Flashplay errabe azken aldean, ba, hainbat e, segurtasun zulo izan ditzula eta eguneratu dela ba, mila aldiz, eta bueno, askotan ba, edo estau instalauta, edo erabiltzen doa nabegatzaile bat ez dakana flasa instalauta, eta bueno, e, esneiz, esineiz, ez nahiz, ez lortzen sekula ezer ganoraz ikustia, orduan, ba, bueno, ba, igual da bigarren arrazoi bat. Eta gainera, orain ja, ba, bideoak, eta HTML bosta, eta YouTube, eta plataforma guzti horiek, ja flash gabeko mundu batera doia zenean, oraindik telebista publiko baten egunean bideoak ba, flash player batekin ikustea, ba, ja, ba iruditzen zaila, ja, ba, pizkat berritzeko garaia izan daitekela. Eta, bueno, ezagutzen baldin badau ba, da, arrazoia da, pantalla hau agertzen zaila dago beti, eta hor, ekiz batekin hor txoritzua eh, kargatzen. Eta, eternamente, eh, ez dala bukatzen. Baina, bueno, atzeko arrazoi bat beba badago guzti honen e, atzian, ez da? oinarteko arrazoiak izan laizke pizkat, e, bueno, haulak edo, ba, pizkat kritikatzen eite bez. Bueno, gauzia da, ba, beste asko bezala berri bat erosine bala oindala, ba, igaz gutxo bera. Eta, bueno, asiran badak izu ez gertatzen da nolako gauz, pila bat idea, e, ba, ingo dote ez dakizert, badakizert. Eta, ba, ipiniko du bepene ba, sartzeko txera, total setarako, ez. eta, bueno, gelditzen anka joi baten eskina baten, eta berriz, mudan egiten duzunean, berriz agertu arte. Ordan, tokatuz gatan mudan egitea iaz, eta han zegoan geldirik e, kutsa baten, eta, bueno, ja ezin eban ez konektatu zuzenean telebista e, ordenagailura, zelen telebista konektatzen eban ordenagailura, ba, interneteko gauzatea ikusteko, eta holan. Ba, esan, bueno, ba, aprobetsatuko, tipiniko transberria hemen, eta konektatzen dut telebiztara, eta, ba, bueno, ba, aurrera. Orduan, bueno, ba, esan, bueno, hau ingot, tipiniko dut media center bezalako zerbait, eta, a ber, gertatzen da, nonek. Orduan, ba, deskubritu neban, e, kodi. Eta egite zabutzen duzuen kodi, da, e, software bat, e, media center lanak egiten dituena ordenagailu baten, e, instalatu daiteke bai Linux baten, Windowsean, Macetan, telefonoan, danetan, eta rasberrirako zehazki dago OSMC erabiltzen izena dakan pa, pakete baten batuta, eta instalatzen du sistema bat e, ras, usto, rasbianen oinarritutako sistema eragile bat dela, debian bat da, azken finean, eta zuzenean ba, kodi arrankatzen du pizten den momentuan. Orduan, ba, pizkate saltzeatzen, ikusi nagoan, ba, pila bat plugin desberdin, e, repositori desberdinzati deskarratu daitezkenak, ba, edo zip baten deskarratu internetetera kargatu, ba, ba, pila bat gauza, gauza egiteko, ez da. Ez da beste mundua, gero orda kasue, deskargarako url ean edo dozo, edo Google enbilatuta ba, segiduan e, topatuko duzuen. Orduan, e, claro, e, olako gauza gehienetan pasatzen da bezala, e, almen, ikusten duzu, olako plataforma daten almena e, pluginak e, ikusten azten zara Eta defektuzko plugin sortakin, ba, pila bat, e, pila bat gauza inleizke, adibidez, sun konektatu zure disko gogor bat eta berak antolatzen dutu e, media center bat izango bat, bat liz bezala, seriak, e, temporadaka, deskaratzen ditu azpitituluak, deskaratzen ditu karatulak, e, musika epintzen baldin badoz, deskaratzen ditu letrak, bueno, pila bat olako e informazio, eta defektuzko pluginen artean dago beste bat, e, ba, YouTubekin ba, konektatzen da, adibidez, eta youtube nabegatu zeinke e, telebistako manduak inberakin, e, telefonotik esan e, bideo bat aurkituta, e, hau ikustean nahi dut telebistan da pop, telebistan kargatzen zaizu, eta gauza gauzak, ezta. da, Ez nire esatera e, Chromecast eh, bezalakoa dela, baina bueno, egiten ditu kromekastan lanak ere bai, igual altzuagoa, ba, batzuk esan gara, da, bai, ez? E, gero topatu nadan beste, beste plugin bat e, Plex ekin lotzeko, nik lehen len, len gailuan Plexen antolatutan euskan ba, seriak eta onako gauzak, eta bueno, ba, Plex ekin lotuta, telebistatik bertatik ba, aukeratu dezaket e, ba, ikusteko handagon katalogoa, ez eta e, open subtitles berabiltzen dau e, defectus, open subtitles ez autuko bezala, ba, azpititulu libre eta doainekoen e, repositorio bada, orain euskarazko subtituluak ere kargatzen dira, kargatzen, asidira kargatzen ara, eta bueno, beste hainbat izkuntzatako subtituluak bera, eta bueno, automatikoki e, softwareak berak bilatzen dituen esan ba, bueno, ez nekatu behar, ezta Baina e, aurkitu neban e, altxorretako bat, e, E, kodirako, izan zan teu behala karta plugin bat. E, Zaragozako tipo batik egin dako plugin bat zan, eta bueno, bere izanak esaten den bezala, e, interneten dauden alakarta zerbitzuetako ba, bideoak ikusteko aukera maten zagan. Da, ez da navegatzea bat instalatu kodin, ez da flash instalatu, zekar askotan ba, flash behar da behar ere bai, eite bezala, eta bueno, orduan, teu behala kartak ematen zituen, bai Espainiako eta bai e, munduko hainbat telebiztaren loturak eta handik ba beren alakarta zerbitzuetatik ba ikusi ikusi al izateko e, ba, programak edo bideoak edo holako gauzak, estaren katalogoan izateko. Adibidez, Televisio Espainolaren e, alakarta zerbitzua ba, oso oso ondo zebilen plugin honekin da oso erraz ikusten dira e, programak eta eta dana, ez da, ezta. Eta orduan, nesan bueno, eta, eta ete ben, ba, berdina eta, bueno, bai, nolabait esateko bai, e, baseukan, ete ikusteko e, aukera bat, baina etxe ondo. Zegoan prestatuta EITB nahi aurreko berzio baterako. Eta, bueno, era bastante txikinean nolabait esateko, baina, bueno, lortzen ziren gauzak e, ikuste. Adibidez, ba, ez dakit inoiz ikuste duzuen EITB naieran eran uegunearen kodea, baina jabaskirtakin funtzionatzen du menuak eta dana, orduan, e, plugin honek egiten html-a deskargatu eta javascriptean e, bilatu zintu programen identifikadoreak, eta horrekin URL-ak osatu eta tituluak atera, eta bueno, lako e, trampa e, pila bat, ez? E, egiten, erabiltzen horrelako kodigo bat e, HTML-an e, e, irakurrita e, ba, atalatzeko programen zerrendar, eta bastante e, kode zikinakin, baina kode zikina, oza, jatorria zikina zarako, ez beste ez beste gauza batean gaitzik Eta e, elbide bate e, esan e, da, saio jakin baten e, programak edo emisio bakoitza deskargatzeko be, ba, nahiko, nahiko gauza e, zikinak egin behar zira, ba, asmatu behar zean kodigoa, kodikin urrelako osatu, e, beste zerbitzari bat eskatu, eta bueno, pah, bastante e, desmadre zan. Eta gainera, e, e webune sarrerako prestatu da zegoen, webune berrira, URL-ak aldatu zituen nahi beraz aurreko link guztiak galdu inziran, eta e, ez eban funtzionatzen nondo. Horre ere, ba, screen scrapping erabiltzen zeban, da ikusten baduzu zuher kodiguan, ikusiko zuher nola ari e, flash kodigotik, e, param, eta etiketak eta irakurtzen, ba, nola saiatzen zen html-en eh, eh, HTMLen flash player horretatik ateratzen bideoen URLak. Baina, bueno, hori da, ja, e, oza, ezin 2008 garren urtean e, eh, horrela telebista publiko baten. Osea, e, eh, emoten dugu, alde batik emoten dugu pena e, eh, horrela ibili behar izatea bideoetarak zeditzeko. Ba, bon, ordan esan da, ba, ba, nik ez? Total, hau <laughs> Python da, osea, kodiko pluginak Pythonen idatzita da, e, ba, ez da izango hain zaila e, eh, Ordan, eh, pentsatu neban, eh, bueno, ikusiko dut azpitik zer eta adaptatu HTML berrira. Orduan, ba, gauza horakoetan itzen duguna, ireki firebug, network pestainera joan da, ber, ze eskaera egiten dituenek, ba, javascripta irakurtzen, e, uegunea osatzeko. Eta, bueno, hori da, bakarrik, e, eskrola daka orain dik berutz, e, gehiago dira, horre dira, e, egiten eranen, duzunean klik, e, saio baten, deskargatzen dituen javascript guztiak. Eta bueno, eh ba sinitzen pizkat buzeatzen, a ber se egiten seoan eta episodio baten saio baten inklik, eta ber se gertatzen da. Ta bueno, e, saio baten in eta egiten dau hirugarren zerbitzari batera eskaera bat, irekitzen dau sesio batan, ipintzen dizu cookie bat eta cookiearekin beste zerbitzari batera egiten dau beste eskaera bat eta igual ematen dizu MP4 baten helbidea, Bueno, o sea, san eskuse egiteko lan e, eraskar baten, nik nahi nabaren HTML berria egokitu, ba, bastante desastreaz, eh? e, eban, naban pizkat Googleen bilatuta, ba hor ikusten ziren kodigo batzuk ematen zen, ba atzetik beste zerbitzari bat erabiltzen zabala ITBek. E, ba, media, media server bezala, ba, bideoak atzeko, eta holan. Eta ikusenan e, Brightcove izaneko e, gauza bat erabiltzen zebala. Eta, bueno, ba, bideoteka bat edo mota zeban, baina, bueno, ez dakit, ez dakit, ez dakit, Eta, bueno, ba, beste zerbitzari baterako eskaerak egiten zituan. Ze zinuak tal, zena, bueno, ustera noia hau, eta, bueno, kesegun dan, eta, bueno, ba, saiatuko naiz berri do webakin, eta, bueno, jarraitzukot e, webetik gauzak ikusten. Eta, orduan, ba, nola lagaineban kontua, e, handik e, aste, batzu, e, aste batzu pasatu ostian, ezagut e, rekuperatu neban arte e, e, YouTube YouTube download. Ez dakit ezagutzen duzu YouTube downloadak, da bere izena egizaten den bezala YouTubeko bideoak deskargatzeko tresna bat, baina da Pythoneko pakete bat. Eta ez duzu peep install YouTube download, eta da kasu bat YouTube download. ematen dizu YouTube download, YouTubeko bideo baten helbidea, eta pront, deskargatzen dizuen pela ufitxatei bat. La bomba, ezta? Pizkatek begiratzen egonetan, baina ez funtzionatzen YouTubeekin makarrik funtzionatzen zeban, Bimeokin funtzionatzen zeban, E, BBC-en bideoekin. Funtzionatzen eman e, TV-eko bideoekin zan, joder. Ba, hau da, e, hau da la bomba, ez da? E, gainera Python pakete bat izan da, erabili baditeke ba, Pythonetik, hau da, egin badezaket import YouTube eta YouTube download, ba, ba, ba jazta, soluzionatuta nire moduak. Eta, eta ITB-ekin e, funtzionatzen badau, ba soluzionatu dugu nire, nire problema guztiak. E, Engoten kodin da, Ken du lehen, lehen, zegoen kodigo zati guztia, den import YouTube, pasatu bideoaren helbidea, eta jazta, deskarratu dugu. Odan, hori egin da, eskeren eskrapin egin beharrean, ba, kodigoa bihurtzen da lerroiek. Azkenean, importatzen dugu e, YouTube download, eta esaten diozu e, URL jakin batetik ateratzeko informazioa. Horrek ematen dizu jotason fitxategi bat haun kristona, bere bideo guztiekin, formatu guztiekin, eta e, tamainak, eta tituluak, eta guztiekin. Hau da, lan zikina egiten dugu da, YouTube downloadek. Eta zuk, egin behar gauza bakarra da, telebistan jarri, eta, eta ikusi, osea, ez da besterik. Orduan, bueno, egin eban teue alakartan horretan pluginan aldaketa, aldatu neban, probatu neban, nire telebistan osondo zebilen, E, beste lankide bati pasatu netzan, be basekan lagun bat, nahi ze bana, ITB ikusi, ze justo ba, Nafarroako lagun bat da, nahi tebe ondo ikusten, orduan, bueno, eta probatu zeban, eta ari be oso ondo funtzionatzen zetan, orduan, ba, bueno, ba, egile netzan, e, inoan, kargatu zeban berakeko digo guztia, beraz, hain ez batein, eta aldaketak eta, eta aurrera. Gainera, esan zeban, e, nahiko abandonatuta zitula plugin, e, pluginak e, funtzionatzeko, ba, bat ez behar eitebekin gertatu zen bezala, ba, beste hainbat e, ere ba, erabiltzen zutelako ba, braiko edo beste zerbitzu bat bidoa agordatzeko, eta orduan, ba, bueno, datuetan akzeditzea, ba, saia zelako. Orduan, joan da e, plugina aldatzen, e, egokitzeko plugin hori e, e, YouTube download hori erabiltzera. Orduan, bueno, hori eindagero, segiduan ujerudu jaten asan, bueno, eta zaitxik ez dut egiten api bat, Total, eitebek ez daka, ez dau moten inoiz egingo da benik, ba, aprobetsatu dezakete lan bat eiteko, eta, bueno, ba, pizkate ikertzeko, haber zelan nahi leiken orduan. Zelan egin daiteken horrekin, ez? Orduan, bueno, ba, e, erabakinean frameworkarin jarin bat erabiltzea, piramide izenekoa, beti erabiltzeko nahia, baina sekula proiekturik ez, eta, bueno, ba, zelan, ba, aprobetsatu ez dut bihar datu baserik proiektu honetarako, ze azkenean dan egiten dau zuzenean eiteben ueguneakin, ba, e, gainera oso harina da, ematen dizu aukera zuk nahi tresnak erabiltzeko, URLak montatzeko diango eran edo plonen guk egiten duguneran, datu base erabiltzeko e, plonen egiten dugun bezala objektu izuzuntako datu base bat edo esekure datu base bat, e, plantilla sistema ere aukeratu dezakezu gehien gustatzen zaizu nei pintzeko. Orduan, bueno, ba pizkat egokitu ni nahine, nik naine banera, e, esan munduko e, gauzarik zailena, komplikatuena holako api bat eitea ze hiru errel desbain besterik estira. Orduan, bueno, gauza batekin, ba eiten eguneekin informazioa trukatu eta api bat eskaintzeko e, er, e planteatu neban. Gainera, koinciduzean gara horrek, e, gu plone munduan eregin jana pizkat inbestigatzen e, restapi baten e, funtzionamentua, restapi bat egiten hasi ziren plone rentzat, eta bueno, hortik hasi izan ba, idea batzuk hartzen hau nola, nola egin lehiken, eta bueno, ba, ba, planteatu neban e, iru URL iru URL zituen api bat, e, URL mota zituen api bat prestatzea, bat saio guzti, programa guztiak zituena, beste bat programa baten saioak zituena, eta azkenean ba, saio bakoitzaren eh... E, URL, pizkia, ba, plone apiaren horrekin, ba, ispiratu nintzen e, apia, pizkia, navega, e navega izateko, oin dago hipermedia eta beste hitz batzuekin, ba, api batzuk egiten dira esan da, autodiscovery e, auto moduan funtzionatu alizateko e, apien elbideak eta esibiltzeko e, eskus montatzen url eta olako gauzak, bueno, ba, e, esan eta egin eban, ez? E, hor e, klik eginda ikusi zenke ba, bai kodea eta bai apian navegazioa, pizkate irekita dakate hemen eta e, erakutzen godetzuet. E, bueno, pizkate portada, sin mas. E, Lehenengo horri baten e, agertzen dira, deskargatzen dira e, programen zerrenda, horren kodea ez da aldatu, zer eite bena HTML hori e, berdina mantentzen da, ordan hori mantendu dute berdin. Ordan apiak itzultzen dituan, apiak itzultzen ditu e, eh, saio guztien eh, informazioa, eh? HTMLetik lortutakoa. Eta hauetako bakoitzean, URL hauetako bakoitzean hartuta eh H falta da, ezta? Bakoitza ba saio horren eh, programa guztiak edo emisio bakoitzak eta bat hartuta hemendik berriz atxez. Mm -hmm. Ez tope gatu az. Eta... Bale, hemen eh, pizka kostatzen da, eh, YouTube downloadi deitzen diolako, ba, urrelak eta osatzeko, Eta hemen deskarratzen ditu saio horren e, bideo bakoitzak. Hemen e, izeneko zerrenda honetan e, lortzen ditugu e, bideo bakoitzaren tamaino desberdinetako URL-ak. Eta fijatzen bazarete URL baten, bueno, nire lenguak e, m dira, baina azken finean MP4 fitxategiak besterik ez dira. Eh? Eta nik MP4 fitxategi hau e, hartzen baldin badago eta ipini, E, bideoa dao zuzenean. Beraz, oza, hor berak egiten dituan e, eskaera guzti horiek e, bright cover eta sesio bat ireki eta azta gizet, ba, bai, oso ondo hau, baina azkenean MP lauen URL elbideak baldin baditzugu, ba, ditugu, ba integratu dezakegu edo zein beste aplikaziotan, edo gure kodi horretan, edo nahi dugun beste zerbaitetan, ez da? E, gainera, e, kodigua alde horretatik bastante garbisa da, e, lehengo lehengo bai, ba, e, atara behar da HTML-etik lortu behar dira programen izenak, e, gero, e, programa jakin baten e, saio desberdinak ateratzeko, badaka, e, at, erabiltzen daben, e, ez da, api, ez da, ez edo ez da, ez da, ez da, ez da, ez E, ataratzen duzuna ba, tituluak, saio bakoitzaren tituluak eta saio bakoitzaren ba, identifikadoreak. Eta identifikadore bakoitzakin, bueno, la, e, lortzen dugu e, saio jakin horren informazioa, ba, hemen e, YouTube daula direitu eta informazioa atara. Lapurtu behar izan eban e, EITB-en webunetik e, javascriptak tituluak garbitzeko kodigoa, ba, azkenean programa askotan ba, e, tildeak eta alako, uniko de karaktere gure lagunak egoten dira lako, da, bueno, abizkak garbitu horiek, horiek, e, eta horreleak e, atara. Eta, bueno, galdera da, honekin, honekin zer egin lehiken. Ba, honekin e, nein nahi dozuna, ez? Hau da, e, ikusteko modu berriak dar, e, modu berriak sortu dira. E, jente asko gorain, e, telebista ez dauz uzunean ikusten, edo nahi hau dau, e, programa oso berandu bukatzen dara kurrengo gunean ikusi, edo Chromecast bidez ikusten dau, e, ordena ikusten da bena, edo, edo beste, beste hainbat modutan, ez da? Telefono kompainia gere, gero eta gehiago, telefonoan saltzen dizue telebista, orduan, ba, pizkat adaptatu egin behar da gara e, lan horretara, ez da? Eta gainera, eite beren hori gure diruak inindako gauza bat da, beraz, jo, ba, liberatu eta lortu, erraztu modu bat, E, jendeak aurra zeritzeko. Ba, akiteitebek, ba, negozio kontuak eta negozio galderak eta dukitzen ditu hor ba, dugu nola aprobetsatuko du, publizitatea, tal. Ose, hau, eite beri esan genion, e, hau egin dezakegu. Baina, bueno, bez, beste prioridade batzu ditu etebek momentu honetan, ez? Eta, zer gaitik ez, ba, e, e, beste, beste batzuk ere egiten dutelako. TVk egiten du, BBCk egiten du, e, PBS eta NPR dira estatuatuetako telebista eta irrati publikoa, horiek ere badak e, Europako beste hainbat telebistak ere apiak edo RSS-ak eskaintzen dituzte beuren programetara eh, erra sartzeko eta hemendik kanpora oso garbi ikusten da gauza publikoen berrerabilpen hori bultzatzeko nahi bat, ez? Eta hemen baskotan ez da ikusten edo, ez? Ordan, esaten ba Joan gara lagu ere danok etebera eskatzera, noizbait, a ber, e, eh, olako zerbait egiten eh, daben. Eta besterik ez, nahi ba apia, apian elbidea hor dago, gaina aprobetsatu dute eroku erabiltzeko e, desplegatzeko, e, dago kodea dago GitHuben, bertan dago adibidea ere bai e, esan da, e, sanda, e nola e, argitaratu hau, eta bueno, abe be hor dago GitHuben, eta ba, galderarik edo nigu dut, beraz, zeo zer baldin badakazue, ba, hori Galderarik? ez dago. Ba, primera kolana. E, Ete berik iritzek itera, Juan Sinatela, esan duzu? Ete berik e, korreo bat idatzen entzun, esaten, e, e, bueno, lankide bat, e, lankide batek kodidaka, daka, indau e, programa bat, e, hau ataratzeko, eta api bat, egite interesgarri izango eta eta ba, eta hau gure eh, negozio ereduan nola txertatuko litzak eta tren, ta, Erantzunik ez. Hori, erantzuna zan, ba, astertuko dugu. Baina esan urtarrela. Ba, oso Bueno, beste lanik, beste bat, pentsatu duzu edo duzuen pixkat publizitatea egitea, zuen... Oni? Bai. Ba, hasiera baten esan genduan, bueno, aite begez egiten e, gugin godogu. Eta gero etorri esan e, Europa itzaldiak bidaltzeko denbora, eta esan genduan, bueno, ba, para aukastuko dugu Europa gero igual argitaratuko dugu, piniko publikoan. Primera, ea sortea de zuen. Hori da, kerekasko. Eskerrik asko. Eh, sesioa bukatu da. Eh, kafe deskantxoa dago orain. Mi esker.